Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan Ultzamaldera etorri gara eta lehenbiziko atalean Zenotzen Peio Etxeberria pilotariarekin egonen gara. Bera badakizue, pilotaz ongi aritzeaz gain, abeltzain bikaina dugu eta Ternera de Navarra IGP-aren barruan lan egiten du, Nafarroko aretzaren barruan, Pireneika arrazarekin. Bera kontatuko dugu pixka bat nola moldatzen den behi hauekin lanean. Ondotik Josu Sarobe albaitiruarekin egonen gara, berak Pireneika arrazaren inguruan zenbait informazio emanen digu, ezaugarri desberdinak azalduaz, eta azkenik saioari amaiera emateko Intiaren atalean Imanol Rekondo albaiterua izanen dugu eta berak zerri sektorearen oraingo egoeraz balorazio bat eginen digu. Saioaren hasieran esan bezala gaurko honetan Zenotzen gaude, Ultzama aldean, paraje zoragarri hauetan, eta esan dugun bezala lehenbiziko atalean, Peio Etxeberria abeltzain eta pilotariarekin solastuko gara, bera Nafarroako aretzea Ternera de Navarraren barruan dago abeltzain bezala ere, Pireneika arrazarekin lan egiten du, eta Peio, horrelaxe ez, azkenean, ikusten dugu gibelkaldean zure behiak, Pireneika arrazakoak, ikusten zaitugu ere aspeko kamisetarekin, badakigu pilotari ona zarela eta abeltzain ona ere, eta lehenbiziko gauzen barko dizuguna da zoriondu ez, zorionak egin duzun txapelketagatik ez. Eskerrik asko ez, oso polita izan da ez, azkenean ailegatzera hor laurdenetara eta esperientzia oso polita ez. Hori da, pilota eta hazienda uztartzen dituzu biak, eta hasteko Nafarroko aretzea Ternera de Navarra izen handi bada, eta ez dakit nolatan erabaki zenuen horren barruan sartzea. Gu beti da nire gara barruan ez, azkenean nire aita barruan zegon eta nik ere segitzen dut barruan. Azkenean saltzeko eta oso ongi etortzen da ez, azkenean izen hori Ternera Navarra barruan egotea beti da plus bat ez. Beti ere, zuek etxean haragizko behiarekin lan egin duzu edo nolatan hasi zinen pixka bat haragizko behiekin? Antes lehen nire aita esnetakoa zeukan ez, eta azkenean bakarrik geratu zenean lan asko etxean eta ezen ailegatzen ez, eta erabaki zuen patzea haragitako behiak, eta hoi ni segien dut ez, azkenean nire aita izenean, ni segi naiz behiekin ez. Nafarroko aretzearen barruan, Ternera de Navarraren barruan jarraitzen duzu lanean, kalitatezko produktua ekoizten, eta ez dakit, zer moduz eramaten duzu, pilota eta kanpoko lanak behiak eta eramatea? Orain arte nahiko ongi ez, azkenean behi hauek neguan izaten dute gehien bat lana, barruan daudenean azkenean eman behar zaie egunero bazka eman behar zaio eta haragitak atera, eta hoi da gehien bat lana ez, gero udaberrian hemen ikusten da kanpoan daudela eta azkenean egunero bista bat eman, baina ez da lan handia ez. Pilotarekin orduan ongi konpaginatzen dituzu, uztartzen dituzu biak, udaberri udapartean ere negurako behiak jaeten dute, ezagit bazka asko egiten duzu, belarra idortu, siloa, zer egiten duzu? Ez, azkenean orain udazkenerako egiten ditut silo bola batzuk, eta gero dena belar lehorra ez, orain hasiko gara demora ematen digun, eta hasiko gara lehorra egiten, eta gero neguan lehorra da pentsu pixkatez ematen diogu. Hori da, eta azken finean zuk maite dituzu haragizko behiak, Pireneikak, baina azken ere esplotazio bada, kontuak atera behar dire ere, ez da bakarrikan gustokoa duzulakoz, eta kontuak ateratzeko ze diru sarrera dituzu, nola zer saltzen duzu azkenean zuk? Azkenean nik txekorrak 6-7 hilabetekin 5 segun haragitako saltzen ditut, harrak, eta gero emeak ama izateko, ez? 6-7 hilabetekin saltzen dira bizirako, ez? Azkenean, ama izateko.
Orduan, bueno, seinale aitzinerako edo ama izateko saltzen baituzu, seinale hazienda ona duzula, ez? Azkenean genetikoki batek aprobetxatu nahiko du ez zure aretzeak, eta hori horrela da, ez? Bai, ez, azkenean genetika izan behar da, ez? Eta genetika izaten bauzu, pues, saltzen duzu, pues, urtero 2, 3, 5, 6 aitzinerako, ez? Bestela azkenean genetika ez bauzu zaintzen, hoi ez duzu saltzen. Eta ez dakite Pireneika arrazarekin ikusten duzu hobetu zarela asko azken urtean, joan zara zu ere, bueno, saiatzen, erosten, ez dakit azion ematen, nola duzu? Bueno, asko kostatzen da, ez? Azkenean topatzea zizen on batekin eta genetika on bat ustea asko kostatzen da, baina, bueno, poliki ari gara hor eta saiatzen, ez? Urtero. Eta ez dakit, bueno, badakigu Elizondoko txapelketan ere, hor, ibiltzen zarela Pireneika arrazako lehiaketa hortan zure haziendarekin, gustatzen zaizu hori ere, ez? Jak hazienda ona bauzun, jendeari gustatzen zaio gero plazan ere hazienda ona ikustea, eta gustora joaten zara, ez? Horrelako lehiaketara. Bai, ez, hasi ginen duela 4-5 urte eta oso gaztean nintzen ni. Eta, bueno, hor pikatu naiz, ez? Eta pues, urtero saiatzen naiz prestatzen hoberenak eta ara eramatera pues, ikusteko, ez? Plazan ere konparatzeko beste ganadu batzuekin eta ikusteko nola diren nireak, ez? Pireneikaren inguruan, Pireneika arraza, gustatzen zaizu. Gustora hitzen zara Pireneika arrazarekin. Bai, ez, azkenean adar politoiek izatea eta buru txikia eta ezaugarri batzuk ditu gustoko dutu dalak, ez? Eta horregatik ari naiz, ez? Behi kopuru aldetikan, tamaina hartu duzu pixka bat, behi kantitatea azkenan badakigu, ongi da behi asko izatea, baina gero bazkatu behar dira, zaindu behar dira, ekilibrio bat, oreka bat lortu duzu zure ikuiluan? Bai, ez, azkenean, lehen ere oreka bat zegoen, eta dakizu, hemen 10, 20 behar direnak izan behar dira, eta ez gehiago, ez, azkenean ez gero ez duzu belarra, ez duzu negurako belarrik eta bai, ez, kopurua ustu dudala, ez. Reproduzio aldetikan, zezenarekin nahitzen zara, inseminatzen ibiltzen zara ere, nola antolatzen duzu reproduzionea? Bueno, zezenarekin dena, ez, azkenean 3 zezen dauzkat, eta leku desberdinetan dauzkat, ezin dut leku zezen batekin bakarrik egon, eta zezenarekin oso ondo konpontzen naiz orain arte, eta oso konten, ez, zezenekin. Eta bestetik, ikusten dugu belagai hau bezala, lursaiak, ultzamalde honetan lursai politak izaten dire, ez? Terreno koskorrak, alde hortatik ongi zabiltzak, gustora zaude. Bueno, bai, ez, azkenean ikusten dena hemen bezala, oso llanoak dira, eta ibiltzeko eta katxarrokin ibiltzeko oso ongi, ez. Batek esanen du, peion sekretu izanen dela pilotan aritzeko, Nafarroko aretzea eta Navarrako haragi hon bat, ez? Gustora jaten duzuzuk ere etxean haragia, ez? Bueno, bai, ez, azkenean haragi prestigioso bat da, ez? Azkenean Ternea Navarra izatea, eta partido duanean beti jaten dut, ez? Eta, kirola itea, pilotan aritzeko entrenatu bartzara, bestela ze kirola gustatzen zaizu pixka bat? Bueno, txikitatik pilota gustatu zait, ez? Ere igual futbola, ez? Baina futbola ez dut afizio handirik, ez? Eta, azkenean behiarekin orain ikuste ditu hemen belagai honetan kanpoan direla, zer joaten zara pixka bat belagai konkretu batzuetan rotatzen, eta besteak ja bazka egiteko uzten edo? Bai, ez, batzuk ja ditut prestatuta puertora eramateko, belatera, eta bain asteburu hontan hola eramango dugu, eta bestea, bai, ez, saiatu naiz rotatzen, eta batzuk utzi hori bezala egiteko belarrak, ez, negurako. Belatera ateratzea, aukera ematea, han pasatzea uda osoa, zuentzat ere ongi da, ez, aukera polita da, ez? Bai, hori da, azkenean egiteko hemen belarrak behar dugu, ez, atera pixka bat egiteko belarrak, eta gero lehortzea etortzen denean, jaitsi, ez, azkenean horre ez dago belarra handirik lehortzen denean. Eta ekainan aurki sartuko gara ere, eta uda badakigu ze martxan joaten den, konturatzeko berriz ere iraian, Pireneika arrazako lehiaketa hori etorriko da, feri garrantzitsu hori, ordurako ere ezagite hazienda prestatzen duzu bereziki, edo dagoen bezala eramaten da, zelan izaten da? Poliki joan behar gara prestatzen, ez, azkenean
domatu behar da, eta han ibili behar dira sokakin, eta hasiko gara, ez gero Sanferminetan separatzen eramaten dugunak, eta bai, ez poliki martxan. Atzetik ikusten da kantera ona badela, badire ja, bueno, heldu direna batzuk suposatzen dute aretzeak aintzinerako saltzen dituzu bizirako, baina obeskonak ez dituzu salduko, ez? Obeskonak ja etxerako, ez? Bueno, bai, ez azkenean ni gustoko dudanak entzen ditu eta gero besteak atera saltzera, ez? Hori bai, hori hala izaten da. Jende asko esaten du, danak iguala dire eta, baina ez dire, ez? Azkenean afiziodunak eta ezagutzen duna ongi hazin da, ezaugarriak, zuk konturatzen zara errez, nun daun desberdintasuna, ez? Bai, hori ikusten da, ez? Azkenean batzuk eta gero genetika, ez esan duguna, ez? Azkenean ama bat da aita on bat izaten baditu, hori utzi behar da, ez? Azkenean genetika hori barruan du eta bueno, egunen batean aterako du, ez? Ja, maila batetik goratzea genetikan ja ez da errez ez ja nivel batean egonda kostatzen da gehiago, ez? Bai, azkenean hori da, ez? Kostatzen da, saiatzen gara zezenekin da hori, baina asko kostatzen da, ez? Bueno, Peio, ikusten dugu gustora bizi zarela, zorte duna zara azkenean, ez? Kirola maite duzu, kirolan pilotan profesionala zara, izugarrizko txapelketa eta denboraldiari zara egiten, eta beste haziendak ere Pireneikoak maite dituzunez, zoriontsu bizi zara, ez? Bai, oso pozik, ez? Azkenean ari naiz egiten nahi dudana, ez? Gustoko dudana, eta horretaz bizi alizatea oso polita da, ez? Gure partetik eskerrak eman, ez? Badakigu entrenamentutik etorri berria zara, eta guretzako denbora bat, tarte bat hartzeagatik, Nafarrako aretzearen garrantziari ikusi dugu, Ternade Navarrarena, eta orain pixka bat Pireneikarekin jarraituaz, Josu Sarobe albaiterua hemen dugu hurbilin ere, eta berak ingo duguna da, pixka bat behi Pireneikoaren ezaugarriak zeintzu diren azaldu. Esan dakoa, eskerrik asko, eta jarrai dezazula JK pilotan ere. Bale, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Hemen jarraitzen dugu Peio Etxeberriaren ondotik, esan bezala Josu Sarobe albaiterua dugu gurekin, bera badakizue Nafarroko gobernuko albaiterua, eta Josu, Pireneika arraza, ez? Azkenean, Peiok esaten duen bezala, ez? Arraza bat, ohore bat da, arraza horrekin lan egitea, baina, orain egoera xamarren dago arraza, baina zer dakigu Pireneika arrazaren inguruan? Mengo arraza da, bertako arraza da, gutxi gora bera tronko beretik, enbor beretik etortzen altzen, bertze arraza batzukin, blondakiten, rubia gallega, asturiana, petizu, eta adibidez gutxi gora bera, baina, azkenean bertako arraza izan du da, mejoratu da poliki, eta azkenean arraza rentable batean bihurtu da. Ministeriotikan adibidez dago katalogatuta raza fomento autoktona bertako arrazen barnean fomentokoa bezala, gutxi gora bera estable dago 20.000 burutan estatu guzien, leheno bertako arraza zen, oain edatu da baita ere, Asturias, Cantabria, Extremadura aldera ere bai, leheno hemen, Euskadin, Aragonen zagon, eta gutxi gora bera, 20.000 buruetatik erdia Nafarroen zain txugu, eta ganaderoen aldetikan ere bai, 1.000 bat ganadero izanen dire, abeltzain zen dire, eta erdia baino pixke gehiago ere Nafarroen zen dire. Ezakite orain dela urte kuadrilla bat ez dut esan igual galtzear egon zenik, baina burua unitziez gutxiago zirela bai, ez? Hombre, bai, eta gero azkenean beti behiratzen da viabilidade ekonomikoa, eta kartzen dik kanpoko arrazak, egiten dire kruziak, eta pixkete lehia hor dago, eta honen alde hona da, mantendu dela, segitu dula, azkenean behi klase honek bertako ganaderoen dako oso ongi laketua dago, mantendu da, eta hartzen zuen, eta hazienda klasen aldetikan, azkenean mantentzen dena da hazienda, eta gero nekazari familiarra, termino medioko nekazari hori, azkenean hemen amak dire, gero aratxe batzutan hemen gizenduko dire, edo kanpoan, baina, da arraza bat asentatu dela inbertze kompetenziaren entzinean. Orduan, badakigu polita izatea zen,
bueno, azkenean abeltzainentzat etekin bat ateratzen zaio. Haragizko behia dugu ez, azkenik etekin garrantzitsuna bere haragia da ez. Bai, bere irtera da haragia izatea, zebaderoko, haragitako animalek atetzea, gutxi gora bera urtekoak, eta, pues, indize de konversión polita du, uste dut 4 aldera izanen duela, eta rustiko, animale rustikoa da, bino hartzen duguna, pues, bere kruzea, pues, kompetitzen aldula tranquilamente bertze zebaderoko aretxekin batean. Beste abantailetako bada ez, azkenean jende askok peio bezala, Haraizko behia ditu, Pireneik arraza du, eta horri esker, zonalde pollita hauek, garbi eta txuku mantentzen dire, ez azkenean behiak eta bazka jaten dutela bertan, edo bazka inbar dela negurako, azkenean lortzen da, ez, sasiak eta ez gaientzea, eta pollita eta txuku mantentzea dana. Kalitatezko arraza bat, baina morfologikoki ere ospe ondia duena, oso pollita, baloratua, baina behar ditu izan ezaugarri konkretu batzuk, ez? Azkenean Pireneik arrazan barruan egoteko ze ezaugarri behar ditu izan arrazonek? Arraza honek adibidez, jarran duguna, haragiko arraza da, orduan gutxi bera morfologia haragikoen razetara joanen da, baina hontan destakatu beharko dela, batez ere bere kolorea, marroi argi hori, erdera zertzen ziren trigeño bezala, izaten aldeola pixket dekoloratuago, hanketa aldera joaten den bezala, izaten aldire batzuk ilunagoa, bertze batzuk klarogoak, hori da kolorea lehen da biziko gauza. Gero, zezena eta behin arteko diferentzia dimorfismo hori, kusten da ezagutzen da, kusten da behala, zer den zezena eta zer den behia. Bertze arrazetan, belga batin, izaten alzen pixken asketa gehiago. Eta gero, burua arras berezia du, behietan batez ere, adarroiek izan behar dire adargarbi batzuk hori aldera, eta en forma de lira forma horrekin jatean goitik gero eskuinak gero irekitzen direna, hori arras polita iten dunak, zezen eta normalin ez da olako formaekin izaten, baina behietan lortzen balin bada adarroiek arras polita gelditzen dire. Gero, muturra zabala izan behar du, azken finean ere bai dire belaieko edo mendiko hazienda, orduan muturretikan sartzen zaie bazka, eta hortarako egon behar dire prest. Gero, ikusten da bertako arrazetan ere bai bere papada, horrek erran ematen dio rustizidade puntxo bat, beti arraza rustikoak izan dute, mantendu dute papada hori, eta duguna, horre mantentzen du bere rustizidade, orduan, neguak eta tokiak aprobetxatzeko aixe egokiago dela, eta gero baita ere mantxa beltzarik eta ez du izan behar. Orduan, batez ere, hori deie, arrazako karakteristika, gero igual, kalifikatzeko momentuan, beharko zen baita ere behiratu bere ezurrak, desarrollo eskeletiko hori, desarrollo morfologiko muskularreri ere bai, edo aptitud funtzional, errateko hankak xuxenak izatea, edo ez, eolako gauzeta, edo rapeak, edo gauzetara. Bino arrazei behiratuta, batez ere morfologia hori, kolore hori, buru hori, dire pixkat ezaugarri berezinak, okenak. Hori da, azken finean, morfologia garrantzia du, kalitateak ere, eta lehen aipatzen genuen bezala, azken urte hauetan, Elizondon ospatzen ari da, Pireneika arrazako lehiaketa enkante nazionala, eta nahi esan, izugarrizko kalitatea hartu du feri horrek ere ez? Bai, garrantzi hartu du, jende hau niz urbiltzen nahi da, urtero ospatzen balin badagauz beti toki berdinean seinalea, exito normalean arrakastatxoa izan delakoz, jende urbiltzen da, eta gutxi gora bera, guztien da bertze herrialdetatik, batez Gipuzkoa Bizkaiatik nola etortzen dira, Arabatik ere bai, animaliek eta hartzen zuna, edo zein galdetzen balin baditzute, eskau garesti balin bada seinalea badura zerbait. Orduan, balore horrek hor dago. Pireneika arrazaren barruan, azkenean bada hor liburu bat, sartzen dena arrazaren barruan, zure hazien da, baina horren barruan, Pireneikaren barruan ere, ikusten da garbi, ez, maila desberdinak badirela, ez? Bai, dozein liburu genealogikoa bideratuta dago, arraza bat mantentzeko, gero reproduktorio benak beristeko, eta handi, baita ere, genealogia batzuk, ascendentzia batzuk kontrolatuz, bere genealogia, bere ascendentzia albizaino bena atetzeko, eta, azkenean bilatzen diren helburua, lortzeko, batzutan izaten alde morfologikoak, izaten alde reproduktiboak, baina, orduzu liburua, eta horrekin hori kudeatzen alduzu, pixken nahi duzun aldera, bai. Geroz eta gehiago baloratzen ari gara konsumitzaileok, ez? Bertako produktuak, bertako produktuen barruan, Pireneika arraza dugu, eta horren barruan, azkenean, ez, Nafarroko aretzeak, IGP, Ternere Navarrak,
Ba asko saltzen du, ez? Azkenean gu Nafarroak izan da, edo Euskaldunak izan da, bertako kalitatezko haragia erosteko aukera izatea, azkenean baloratu behar da eta kontsumatu behar da, ez? Garrantzitsua da, ez? Bai, azkenean errandu bezala, arraza hau bertakoa denez, pues, pixket bideratatu hau hemen rentable izatea, horrek errandu bertako ganaderoak normalien gainera esplotazioen tipo medio, familiarrak izaten dire, pues, gestionatzen txuztenak, eta azkenean pues, mantentzen da bertako ekonomia hemen bertan, eta hemengo inguru giroa zaintzen. Horrek erraten du, pues, da balore bat, honez jendea preziatzen duela, eta horrengatikan pues, pagatzen aldela pixke gehiago. Bestetik ere Europa mailatik ez dakit izaten diren paken laguntzan barruan jarraitzen dute bereziki zer gehiago jasotzen abeltzainak edo ez? Momentu honetan pakeko laguntzetikan izaten dira laguntza batzuk maten zaiona asoziazionei xuxenean, ganaderitzaile bai momentu honetan maten laguntzai bat ere, bai bakarrikan sostenibilidadeko laguntza hortan maten zaie pues, laguntza bat 28 eurokoa hektarea bakotxeko, horietan 6 euro gehiago gehitzen zaie, hazienda UGM erdia baino gehiago, raza batien balin badaude sartute, igual da, behi Pirenaikotan, nola Latxan, nola Burgeten, edo bertze dozintan. Garrantzitsuna da azkenean haziendak kalitatea badu, haziendak bertako produktu bat da, eta azkenean konsumitzaileak ordaindu behar du duen balore hori. Eta konsumitzaileak ordaintzen badu, seinale gauzak ongi egiten ari direla abeltzainak, eta zuri ere Josu eskerrak eman, hemen gaude Peio Etxeberrian behiez inguraturik, eguraldi bikainarekin, eskerrak zure ere, Pireneika arrazaren inguruan, zenbait informazio emateatik. Mila esker Josu. Bai, zuri bai, hau erakustegatik. Bale, bai, gertu. Azken atal honetan Intiaren atala dugu, gurekin Imanol Rekondo albaiterua dago, eta badakizue beti ere zerri sektorea, sektore garrantzitsu bat dugu, baserri askoetan zerriak izaten dire ustiategiak ere zerriak dituztenak, baina zoritxarrez, azken aldian zerri sektorean guztion hautan badabil gaitz bat, peste afrikana edo Afrikako izurrite hau eta alaxe da Imanol, ez dakite ze bilakera izaten ari duen gaitz honek, baina zer sektorean zaudetenak, kezkatuta zabiltzatez. Bai, gaitz hau aspalditik, beti da nire ondu da Afrikan, eta badira urte mordoska bat, nola batea Asia aldera osaltu intzuna, Euroasia, Ukrania aldetik da, eta handi barrena Europarantz etorri da, eta azkeneko lehengo urteko azken aldea sartu zen salto handi bat egin zuen Belgikarat. Eta Belgikan lortu duten nola bat lotzea edo inguru batian mantentzea, ez da handikan zabaldu, eta horrek eragin handi izan ditu, ez? Eta orain sektoreko gaiek importantena hori da, Afrikako izurrite hori. Ezagite ze ikusita Belgikan dagoela, herrialde desberdinek ze bete beharrak edo ze neurriak hartzen dituzte pixko bat prebentzio gisara. Suposatzen du Europan sartu zenetik, pixko bat alerta bat sortu zen, horren ondorioz neurri desberdinak hartu direz. Batez ere neurri handinak Belgikaren dako dira, handikan esportatzeko eta hirugarren herrietara eta galaz iten diote, ez? Eta baita Europako herriaketare ez dute nahi izaten handikan ezer ekartzea. Batez ere hori, eta beste herri guztia daude alertan, bialdu dira esportazio guztietara eta abisuak nola gaitza dagoen, eta kontu handia behar dela, eta batez ere jakiekin, txerriekin bai, baina jakiekin ere bai. Gaitz hau jakien bidez ere zabaltzen baita. Jendeantzako ez du eraginik, baina txerriak janezkero kutsatutako aragia bera ere kutsatu egiten da. Orduan, gero beste eragina garrantzitsua izan dudana da, azkeneko 5-6 hilabetetan Asiara salto handi egin du. Eta Txinan milioika txerri akatu ditute. Bat gaitzangatik eta bestia kontrolatu ahal izateko, baino ez dute lortzen. Baina milioika eta milioika txerri ditute.
Txinako produzioaren 20%, eta hori da Europan eta Ameriketan produzitzen bezain beste. Orduan, eta horrek eragin du, txerrien prezioa, txerri zuriaren prezioa pixkanaka igotzen ari dela. Eta orain bertan dago, Espainian adibidez, 1,37 euro bizikan, txerri prezioa bizikan, baina kalkulatzen da urte azkenerako dezente joko dela. Beti ere, egongo da goiko neurri bat, geokonsumoa jaisten delako, ez? Baina iloko dela argi dago. Peste afrikana hau ateratzen den ustiategi esplotazioetan, ikuiluetan, nahi eta nahi ez zer guztiak hiltzen dira, ze erabaki hartzen da, kasu bat agertzen delikan. Bai, hoi egiten dena da, ustiatketa hori garbitu, erabat, eta ingurun egiten dira eraztun batzuek, eta horietan aurrena egiten da odolatera, zea guztietan, eta deskubian tokatu ezkero, ez dago animalik mugitzerik, eraztun horietan, 3 kilometro eta 5 kilometrotan, eta odolateratzen da, eta ikusten bada ez dagoela ezerrez, denborakin garbitzen da. Ja altxaten da alerta, baino ikusten bada zabaltzen dela, anilo berriak egiten dire, eta bertako animali horietan akatzen dire, eta gero garrantzia handia izan dezake gaitzondan basurdeak ere, eta orduan basurdeak indare, Belgikako kasuan adibidez, txerri esplotazioetako txerriak ez dute gaitzek izan du, baina basurdeetan topatu da. Eta basurde horiek saiatzen ari dira danak hiltzen, eremu handi batean, baina txerri txuria danak garbitu ditute, esplotazioak ez dagoian indemnizatu ditute, baina erabaki gogorrak hartzen dire. Eta beste erabaki bat izaten da, positibo batatzen balima da, demagun Espainian atetzen dela, esportazioa moztu egiten dire. Kontun izan behar da, ebidez, Espainiak 160 gora esportatzen dula, izango litzake anabasa bat. Orduan, zerri sektorean daudenak, gaitzau ez baldin badute herrialde horretan, alde batetik alde ona badu ere, zorionekoak bazertaz, Manolek esan duen bezala ez, azkenean mundu mailan ekoizten den zerri kopurua desente gutxitu da, Asian bereziki Txinan ez, hil dituzten zerri kopuru handi horregatik, eta zuk esan duzu ez, horrek ekartzen du, buru gutxiago, buru guztioi danak mundu mailan banatu behar dire jateko, eta prezio goraka da. Eta, aspaldiko partez ez, sektore bat prezioa oso estankatua zegoena, alde hortatik ongietorria ez. Txerri sektorean, orain dela urte batzu izan du ziren oso txarrak, baina azkeneko urteak ez dira txarrak izan du, berez. Orain dela 2 urte, txerri urte hona izan du zen, lehengo urte hontakua pentsatzen jugo izango zela, eta lehengo urteko azkena eta motel xamarra izan du zen, baina, honek eragin du prezioak gora dijoa zela, eta, ez dakit, emendatuko dire, seguru, Eta ez dakit, horrelako ikuiluak, zerri granjak, normalean zer izaten da, seguru bereziren bat izaten da horrelako gaitzen dako, edo neizta segururik ez izan administraziotik, gobernutikan horrelako epidemia bat, edo gaitz baten delikan indemnizatzen dituzte, nola izaten da? Normalean, seguru horik ez da izaten, baina nolako gaitz bat sortzen denean, txerriak hiltzen diranak ez, baina administrazioak hiltzen bat ditu, indemnizatu behar du. Orduan, bestela, jendeak esan nuke, nik ez dut hilko. Orduan, garbitu nahi balimada gaitza, azkenean obligazioa jartzen du, eta orduan indemnizatzen dut. Ikusiko dugu nola doan gaia, eta bestetik, denetari bada, ez, zerri sektorean, badire batzuk zerri gizenak gizaintzen dituztenak, beste batzuk zerrikumetan saltzen dituztenak, ez, bada aukera desberdina, ez. Beti bezala bada txerrikumeak hasten dituenak, amatatik kendu eta jateko, eta gero ja gizentzen ditutenak. Garai bateko 2 hilabeteko txerrikume salmenta hori gutxi dago. Naiz eta orain, gaitzaren eraginez eta txerri gutxi dagoelako, eskatzen nahi diren. Badira tokian, nun esateizu, badituzu 200-300 txerrikume 2 hilabetekoa saltzeko, hori gehiago moitugu da orain, horregatikan.
Oso ongi, eskerrak eman Imanol, azalpen guzti hauek emateagatik eta aurrerago berriz ere solastuko gara ea nola dagoen sektorea. Mila esker. Bale, eskerra zuri. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arteagatik, agurtzen gara datorren saio arte eta bitartean ongi segi. Mila esker.